Bizipoza hitzaren bila jodut hiztegira. Neuk azaldu ezin dudana, norbaitek jaso ote duen. Eta ohartu naiz, ez dela hiztegian kabitzen. Handiegia dela hain hitz gutxitan azaltzeko. Adiera gehiegi, sentitzeko modu asko, hitz bakar baten barruan. Etxetik irten eta bidean aurkitu dudan jendeari galdetu diot, ea zer den berarentzat bizipoza. Lehenengo pixukoari, arakinari, fruta dendakoari, parkeko aitonari, irakasleari, umeari. Silaba bakoitza ahoskatuz galde egin dut, inork nahasmenik izan ez dezan. Zer da zuretzat bizipoza? Eta bakoitzak bere definizio propioa eman dit. Bihotzetik kanpo atera nahi duen ostadarra, biriketan zuhaitz bat loratzen, nire barruan trostan dabilen zaldia, bizikleta arrosa, familia, mendi tontor batera igotzea, eskubidea, txokolate beroa, babesa, zure eskua nirea oratzen, ilargiraino eta bueltako maitasuna, munduari beldurri gabe begiratzea. Bainila zaporeko izozkia, ez nagoela bakarrik jakitea. Azalean itxatxita geratzen diren bezarkadak. Dutxazpian kantatzea. Amamaren bizkotxoa, elkartasuna. Zure begien barruan, ni aurkitzea. Udaberriaren koloreak. Zuhaitz baten adarrera igo eta han geratzea. Goizetan, txorien kantua aditzea. Behar duenari eskua luzatzea. Olatuak hanketan apurtzea. Udako euriaren usaina, irribarren soinua. Begiak zabalik ametxe egitea. Posible dela pentsatzea. Erori ostean jaikitzea. Ez dut, bizipoza hitzaren definizio zehatza erraz aurkituko. Nola izan liteke lau silabatan? Mundu oso bat kabitzea. Gauza bakarra da segurua. Beti, bide berdina egiten duela. Bihotzetik, bihotzerainokoa. Eta zuretzat? Zuretzat zer da bizipoza? Niretzat bizipoza da familiakin egotea. Bizipoza da eskola egotea. Baina, joate. Niretzat bizipoza da aiztea. Niretzat bizipoza da nire aizkarekin egotea. Niretzat bizipoza goizero nire seme alabekin ez datzea da. Niretzat bizipoza da parte bat aurkitzea. Niretzat bizipoza da lagunekin jola. Niretzat bizipoza elkartasuna da. Niretzat bizipoza da katuekin jolaztea. Niretzat bizipoza da marrazkiak egitea. Niretzat bizipoza lagunekin. Guretzat bizipoza, elkargunea da. Niretzat bizipoza da, gimnazioa jolastea. Laguna. Niretzat bizipoza, aniztasuna da. Guretzat bizipoza da, elkar maitatzea. Niretzat bizipoza da, familia ekin erotzea. Niretzat bizipoza da, lagunekin jolastea. Eta zuretzat? Zuretzat zer da bizipoza? Bizipoza!